Egun hon naz e, sortzi ariketa planteatzen, aber e, pizkanaka pizkanaka salduta hobeto errapatu iten da. Ikusi, badaukagu atrakzio baten, bi pertsona, bagoneta baten. Bai? E, bagoneta pizatzen da egun kilo, pertsona bakotzak, irurugeta mar kilo, beraz, bagonetak gehi bi pertsonen pisua izango da eun gehi irurogeta amar, gehi irurogeta amar. Hori batetik, bestetik. Atrakzio honen altuera da berrogeta amar metro, kontotan hartu. Bigarren datua, irugarren datua. E, bagoneta bat utzi dute erortzen, beraz, hasi eran zeukan abiadura, Zeroa da, irugarren da, irugarren puntua. Orduan, begiratzen badugu, esaten du A puntuan, zehaztu behar dugu ze energia mekaniko izango duen. Orduan, energia mekanikoa bi energien batura da. Alde batetik, energia sinetikoa gehi energia potentziala. Zer gertatzen da? Hemen, goian, dagoenean, energia sinetikorik ez du izango, zeren esan dau pagoneta utzi dela erortzet beraz, azirako beadura, zero da. Beraz, daukan energia pakarra, mekanikoa, izango da, perdin energia potentziala. Eta energia potentziala izango da masa bider gravitatea bider altuera. Masa izango da eun kei irurogeita amar, kei amar, berreun eta berrogei. Gravitatea izango da pederatzi koma sortzi metro zati segundu berbi, bider altuera, eta badakegu ze altueratik erortzen azten den. Horrela atarako dugu puntu honetan A puntuan daukan energia mekaniko osoa. B puntua, esaten digu B puntuan ze energia sinetika izango duen zehaztu behar dugu. B puntuan B handago. Konturatzen bazaraite B baldin badago kontxeratuko dugu. Energia potentziala 0 dela ze altuera da 0. Bai? Potentziala da m bider g bider h. Bai? Eta altuera, altuera 0 baldin bada, energia potentziala 0 izango da. Kertatzen dana, energia mekanikoak eh Bere izaera printzipioez kontrakorik esaten ez badugu dugu mantendu egiten du bere balioa. Energia mekanikoa hemen energia potentziala utza zen eta hemen go balioa eta energia mekanikoaren balioa hemen berdin izango da. Kertatzen da hemen potentziala san era bat eta hemen sinetikoa izango da bat altuera zero dalako. Orduan, aurretik aurkitu dugun energia mekanikoaren eh, balioa izango da behen eukiko dugun bera. Bai? B be puntuan zen energia sinetikoa izango duen? Energia mekanikoaren baldio bera. Hau da, A puntuan zer energia mekanikoa izango duen zehaztu dugun kopuru bera izan behar du B be puntuan energia sinetikoa. Eta gero, hor zen, esaten digu, ze puntuan zabiadura izango duen. Konturatzen bazarete, hau, puntu, hau, azirako irtera puntua baino, bajuagoa da. Grafikoa ez e, da gondo, zeren ariketan esaten du, um, begiztak, hau da, bultatzu hau, amar metroko diametroa duela. Amar metroko diametro baldin badauka, amar metroko altuera atze izango da eta zirakoa si eh, perrogeta amar metro zan, bost be, aldiz gorago egon behar zan, apuntua ze baino. Baina, bueno, irudia ez dago oso ondo agerazita. Eta, beraz, eh, edo puntutan, tan, energia mekanikoa mantendu ingo da, beraz, apuntuan zehaztu dugun, eh, energia mekanikoa eukiko duze puntuan ere, baina hemen, zati bat, izango da energia mekanik, e, barkatu, energia potentziala, altura bat entagoelako, eta beste zati bat, izango da energia sinetikoa. Orduan, energia mekanikoa, hemen gobalio bera eukiko duena, hemen gobalio bera duena, izango da, energia sinetikoa, bat zati bi, bider, masa, bider, abiadura, berbi, Gei, abiadura bakarrik ez dauka, energia potentziala, altu gaitik. Eta hori dela, masa, bider gravitatea, pederatzeko bider altuera. Kaso honetan, esan du amar metroko diametroa duela. Beraz, horrela zeetuta, hariketa, eh, eh, ondino egin ezin eh, Ixartu zuena abez ondo planteatzen duzuet. Animo aldo zueta.